kolektiboari egindako erasoen 2022ko txosten aurkeztu du astearte honetan. Datuen arabera, Gasteizen kolektiboren aurkako 16 gertaera erregistratu ziren iaz. Baina hori bai, ikusgunek zehaztu duenez, datuek ez dute biltzen benetan izandako horrelako gertakari guztiak. Horietako 10 eraso homofoboak izan dira, 5 transfoboak eta 1 LGTBI kolektiboaren aurkako erasoa. Lobagorri elkarteak eta Gasteizko udalak egin dute txostena. Haien helburuak dira LGTBI fobia zertan den salatzea eta kolektiboko pertsonen artean laguntza sareak sortzea. Eta oraingoan indarkeria matxistari helduta, bi lagun hil ziren atzo arratsaldean Orion tiroketa baten ondorioz. Erkoreka segurtasun sailburuaren arabera, ustezko hiltzaileak eskopeta bat manipulatu zuen bere bikotekide ohia hiltzeko. Litekeena da jarraian bere buruaz beste egin izana. Maria Lourdes de Loyo biktimak 50 urte zituen, Oriotara zen eta bi seme-alaba zituen. Kalerdian izan zen hilketa, jendea ibili oideen parke batean. Lehen zantzuen arabera, gizona emakumearen gana gerturatu zen, bera banku batean zegoela eserita, eta hitzik egin gabe, tiro egin zion zuzenean. Segurtasun sailburuak adierazi duenez, indarkeria matxista tarteko, Euskal Autonomia Erkidegoan aurten eraildako lehen emakumea da Maria Lourdes de Loyo oriotarra. Bestetik, EH Bilduko 7 hautagaik uko egin diote zinegotzi kargoa hartzeari. Izan ere, COVID-ek salatu dituen 44 hautagaien artean, odol delituak egozten dizkiete horietako 7-ei. EH Bilduk erabakia txalotu du. Bestetik, gaur jakinda, Auzitegi Nazionaleko Fiskaltzak COVID-ek jarritako salaketa artxibatu duela dagoeneko. Ona hemen, Maialen Iriartek Gipuzkoako Ahaldun Gaiak Naiz Irratian emandako adierazpenak. Positiboki baloratzen dut atzo emandako urratsa, iruditzen zait elkarrizketaren eta elkarbizitzaren aldeko urratsa dela, Aieteko urriaren 18ko adierazpenaren ildoari jarraitzen diola, nik bakea eta elkarbizitzaren aldeko konpromisoa beti erakutsi izan dut, Euskal Herria Bildura etorri baino lehen, Euskal Herria Bildun ere bai, Euskal Herria Bilduren konpromiso bat da, eta horretan jarraituko dugu lanean. Eta larun bat honetan, manifestazioa deitu du Euskal Herrian Bizirik plataformak Gasteizen landa eremuaren defentsan. Zer gehiago dakigu udane? Herritar askorek kezka dute egin nahi diren trenbideen inguruko proiektuan aurrean edota azpiegitura berrien aurrean. Besteak beste, zentral eolikoak edota fotovoltaikoak, hori dagozkien banaketa lineak, erraustegiak, negutegi industrialak eta animaliak azteko. Ustiapen intentsiboko fabrikak ingurumenarentzat arriskutsuak direla iritzita maiatzaren 20an Gasteizen manifestazioa egingo dute natura babestu asmoz. Izan ere, energia krisia eta klima larrialdia tarteko energia berriztagarri ugariren proiektuak martxan dira eta herritar askorentzat kezka da hori, izan ere naturgunekiko erasotzaileak direla uste baitute. Eta bihar maiatzaren 18an Umore Azokaren 23. edizioari itxiko da Leioara. Herriko kaleak ikuskizunez beteko dira bihartik hasita igandera bitarte. Guztira 43 konpainiaren 90 emanaldi eskainiko dituzte udalerriko 17 espaziotan. Besteak beste dantza saioak, zirko emanaldiak, magia ikuskizunak, txotxongiloak, klounak eta piroteknia egongo dira. Konpainien ia erdiak izango dira Euskal Herrikoak, 17 zuzen. Estreinuen artean berriz, 10 euskal talderen lanak ikusi ahal izango dira, lehenengo aldiz gainera. Esaterako, Laglo zirko dantzak ensueño talaratuko du, eta Lekitxoko deabruak eta Zozongok mingorri egingo du, piroteknia eta mitologia bateratzen dituen ikuskizun ibiltaria. Eguneko titularra aipatuta, heldu ez zaiogun eguneko gai nagusiari. Ikusgunek LGTBI kolektiboari iaz egindako erasoen txostena aurkeztu du astearte honetan. Eta datuen arabera, Gasteizen kolektiboaren aurkako 16 gertaera erregistratu ziren 2022an. Baina hori bai, zehaztu du datuek ez dutela biltzen benetan izandako horrelako gertakari guztiak. Horretako 10ek osagai homofoboa izan dute, 5ek transfoboa, eta 1ek LGTBI foboa.
Ikusgune Gasteizko LGTBI fobiaren aurkako behatokiak eta Gasteizko udalak 2022an eraso eta gertakarien txostena aurkeztu dute. 2022ko LGTBI fobiaren egoera Gasteizen txostenak Gasteizen kolektiboaren aurka izandako jarrerak aztertzen ditu. Guztira 16 gertaera izan ziren, salaketak telefonoz zein posta elektronikoz egin ziren eta aurrez aurre ere jaso zituzten urtean zehar. 2021 urtearekin alderatuta, erregistratutako kasuak ia erdira jaitsi dira. Gehienak Gasteizen eman ziren, 12 hain zuzen ere, bi Gorbeialdean, bat Lautadan eta beste bat kuadrilla batean. Aipatzekoa da gertakari bat 4 aldiz errepikatu zela leku berean, pertsona beraren kontra eta erasotzaile berdintzuekin. Hala ere, 4 aldiz zenbatu beharrean gertakari bakarra erregistratu du ikusgunek. 16 gertakarietatik 10ek osagai homofobikoa dute, beste 5ek osagai transfobikoa eta beste batek LGTBI fobikoa. Lehen aldiz bereizita aztertu dute gorroto diskurtzoa eta irania, eta izan dira gehien jasotako gertakari motak. Lekuari dagokionez, kasuetako 143 espazio publikoan izan dira. Azkenik ikusgunek balioan jarri du mugimendu feministak egindako lana Gasteizko jaietan. Gaur maiatzak 17 LGTBIQ fobiaren aurkako eguna da, eta hainbat mobilizazio eta ekintza daude programatuta Euskal Herri osoan. Helburua, kolektiboa ikusgarri bihurtu eta gizartean behingoz onartuak izan daitezen, Nafarroan katalinguneak mobilizazioak deitu ditu. Zer? Baina zu zertzara, harremaneko gizona ala emakumea. Biak gustatzen zaizkizu. Baina bat pertzea baino gehi gustatuko zaizu. Hori bizioa da. Nik lagun gehi piloa dut. Zer duzu hor behian? Umek, ama eta aita, biak behar dituzte. Egitan horren bertze luma behar alduzu? Kamioilari, Mari Mutil. Amaika? Eta 11 hitz itxusi, 11 epai, soilik zure gixakoa ez den persona batendako. Horrexegatik, maiatzak 17an LGTBIQ+, kolektiboarekiko fobiaren aurkako egun internazionala da. Eta Euskal Herriko hainbat tokietan mobilizazioak, hitzaldiak, solasaldiak, antzerkia, kontzertuak, zein tailerrak izanen dira. Kolektiboa ikusgarri bihurtu eta errespetua lantzeko. Nafar gobernuak babesa eman dio egunari. El gobierno de Navarra se suma a la reivindicación de esta efeméride y condena de manera rotunda cualquier forma de discriminación y violencia por motivos de orientación sexual, identidad o expresión de género. Y asimismo manifestamos nuestra solidaridad y apoyo a todas las personas LGTBI+ que hayan sufrido o sufran discriminación o violencia. Baina bertze kolektiboak ez dauden Nafar gobernuarekin eta Nabirekin guztiz ados. Izan ere, Katalingorri kolektiboaren ustez, gauza bat erran eta bertze bat egiten dutelako. Katalingune zerbitzuari aspaldi murriztu zitzaion diru partida PSOEren gobernuaren eskutik. Horregatik, gaur Iruñeko arratseko manian, gobernuaren eta Nabiren bi aldekotasuna salatuko dute. Gauza bat erran, eta bertze bat egiten dutelako. Bestalde, Eusko Jaurlaritzak nekazaritza eta klima aldaketaren maila deitu du gainerako erakundeekin eta sektorearekin abeltzaintzako ustiategiek bizi duten egoera aztertzeko. Zer aurre ikusten da Udane? Nekazaritzako elikagaien sektorea unezeiak bizitzen ari da, batez ere lehen gaien prezio igoera dela eta gainera egoera hori larriagotu egiten du azken urteotan izaten ari den ur faltak momentuz, baina lehorteak ez dio gizarte osoari eragiten, bai baina nekazaritzako eta abeltzaintzako profesionalei. Hori hala, Eusko Jaurlaritzak nekazaritza eta klima aldaketaren maila deitu du ostiral honetarako gainerako erakundeekin eta sektorearekin esparruko profesionalen egoera aztertzeko. Bileran unearen diagnostikoa egiaztatuko dute eta zenbait ekimen gauzatuko dira ur faltak aziendaren elikaduran eta baratzen mantentze lanetan eragin ditzaken arazoak arintzen laguntzeko. Entzun dezagun jarraian, Arantxa Tapia Eusko Jaurlaritzako ekonomia garapen, ingurumen eta jasangarritasun sailburua.
datorren ostiralean sortuko dugu maila, nolabait nekazaritza eta aldaketa klimatikoa uztartzen dituztenak eta aztertuko ditugu ze neurri, ze egoera landuko dan eta ze gutxi gorabehera ze aurreikuspen egiten dan udara hontara begira eta nola landuko dugun guzti hau. Pertsonentzako ez dago arazorik, aipatzen genuen bezala, baino agian nekazaritza eta abeltzantzan, zailtasun gehigarri batzuk izango ditugu eta guzti horrei aurre egin beharko digu. Eta larun bat honetan, manifestazioa deitu du Euskal Herria Bizirik plataformak Gasteizen landa eremuaren defentsan. Euskal Herria Bizirik plataforma sortu berri dute landa eremua babestu asmoz. Energia krisi eta klima larrialdia tarteko, energia berriztagarri ugariren proiektua garatzeko bidean dira. Herritar askorentzat ordea kezka iturri dira azpiegitura berri horiek, naturguneekiko erasotza dituzte. Trenbide proiektu eta azpiegiturak, zentral eolikoak edo fotovoltaikoak eta hori dagozkin banak eta lineak, erraustegiak, negutegi industrialak eta animaliak azteko ustiapen intentsiboko fabrikak. Horiek guztiak agertzen dira Euskal Herriko mapan, jada martxan dauden proiektuak edo laster gauzatzekoak direlako. Euskal Herria Bizirik plataformak dio ingurune naturala eta laborantza lurrak mantentzea ezinbestekoa dela bizitza bermatzeko. Gaineratu du horiek ondatuz gero atzera bueltarik gabeko ondorioak izango dituztela ekosistema naturalak, landa eremuk ekosistemak eta baita ekosistema sozialak ere. Testu inguru horretan maiatzaren 20an manifestazioa egingo dute Gasteizen, lurraren defentsan, Euskal Herria Bizirik lelopean. Egin nahi diren proiektu horiek eremu komunalak eta laborantza lurrak bereganatzen dituztela nabarmendu dute, ekosistemen desagertzea arriskuan jarrita. Hori hala manifestazioa borrokan jarraitzeko pizgarri bat izatea nahi dutela azaldu dute plataformako kideek. Ildo horretan natura babestuko duen politika eskatuko dute, energia eskuratzeko aukera unibertsala ekarriko duen politika, pertsonen beharrei erantzungo dien eredu deszentralizatu eta tokikoan oinarritua. Plataformaren arabera erabakiak pertsonengan jarriko dituzten politikak behar dira eta ez kapitalaren interesetan oinarritutakoak. Maiatzaren 20ko manifestazioan Euskal Herri osoko eragileen atxikimendua lortzeko helburua du plataformak. Eta 29 urte igaro dira aurten Pasai Donibanen komando autonomo antikapitalisten laukide hil zituenetik poliziak. Oraindik gertatutakoa argitzeke eta aitortzeke dago, baina horretarako bidean ari dira lanean senide eta lagunak. Bihar poliziak identifikatzeko bigarren saioarekin ekingo diote, ez da laudane? Komando autonometako laukiden hilketekin zerikusia izan dezaketen poliziak identifikatzeko saioari berrekingo diote bihar hemen Donostiako epaitegietan. Zazpi dira hain justu Joseba Merino sarraskitik bizirik irtentzen lekukoak aurrez ezagutu zituen poliziak material grafikoan eta martxoaren 28an hiru polizia identifikatzeko saioari ekin zion, baina ez zuen inor 100-100 ezagutzeko edo eta identifikatzeko aukerarik izan. Bihar esan bezala beste identifikazio saio bati ekingo dio eta bertan hiru polizia identifikatzeko aukera izango du. Bien bitartean senidek eta lagunek hemen epaitegiaren atarian elkarretaratzea egingo dute Pasaiako sarraskia ikertu eta argitu lelopean. Entzun dezagun eta gogora dezagun sarraskiko biktimen senideek aldarrikatzen dutena. Oinarte eragin erakundeak edo jarloaritzak eragin digun min horrek horren soluzioa horreza da. Horren soluzioa da konpromisoak hartzea. Gurekin elkarlanin eta modu egoki baten eta konfiantza emanez, konpromisoak hartzen badituzte eta konpromisoiek aurrea ematen badituzte, oinartekoa desastre bat izango zen, baina hemendik aurreakoa ber baldin bada eta lan ondo eta txukunite baldin bada, gu hori aitortzeko inolako eragozpenik ez dugu izango. Eta hauteskunde kanpainan bete-betea murgilduta, Bizkaiko aldungaiaren eta Bizkaiko herri ezberdinen aldaga alkategaia proposamenak jaso ditugu zaintza sistemaren aferaren inguruan ikusi.
Guk zaintza sistema goitik beraldatu nahi dugu. Sozialistok zaintza eredu berri baten alde apustua egiten dugu. Gizakidetza sortzea. Osasun arretarako osakidetza dugun bezala, gizarte zerbitzu publiko sistema bat sortu nahi dugu Euskadin. Eta badakigu hau zaila dela, eta Eusko Jaurlaritzaren eskumenak daudela bitartean, foru aldundien eskumenak, udalen eskumenak, baina luzerako bide horretan aurrera egin nahi dugu. Gure hostiz zaintzaren sistemaren berrikusketa eta erreforma hurrengo urteetan digun erronkarik nagusienetako bat da. Ba, funtsezkoa da onartzea sistema, zaintza sistema publiko bat egon behar dela. Ze orain arte Bizkaiko foru aldundiak bultzatu duena izan da zaintzaren privatizazioa eta familiarizazioa. Hau da, bueno, norberari tokatzen zaio aurre egitea daukan arazoari eta instituzioek bere papera bete behar dutenean delegatzen dute, privatizatzen dute zerbitzua, ba, beste enpresa batzuetan, askotan, ba, instituzio horiek kudeatzen duten alderdietatik urrunegi ez dauden enpresa batzuen eskutan jartzen da zerbitzua. Eta ze gertatzen da privatizazioa sartzen denean zerbitzu publiko baten atetik, ba, leiotik ateratzen direla alde batetik zerbitzu beraren kalitatea eta beste aldetik langileen lan baldintzak. Zergatik dirua egin nahi dutelako eta enpresa pribatu lortzen duen etekin hori kentzen du zerbitzutik eta langileen lan baldintzetatik. Beraz, gu pentsatzen duguna da asumitu eta proklamatu behar dugula eskubide unibertsal bezala zainduak izatearena. Zaintzak ez dira norberaren edo familien arazo bat, baizik gizartearen erronka bat eta instituzioek bertebratu behar dute gizarteak behar horiei ematen dion erantzuna. Zaintzen dugu zaintza sistema indartzeko publikoa defendatu behar dugu. Zaintza sistema publikoa izan behar da. Azkenean adierazten duena, osea, publikotasuna lortzea izango zen lan baldintzak hobetzea, emakumeen lan baldintzak hobetzea, ze jakin behar dugu zaintza sistema orokorrean emakumeak egiten dute lan. Zaintza sistema nahikoa ez dela eta zahar egoitzen egoera hobetzeko zer proposamen duten azaltzeko ere eskatu diegu, adi. Hor digun arazoa itunpeko zerbitzu bat dela. Eta foru aldundiak hor lan eremuak, negoziazio kolektiboa eta elkarrizketa errespetatu behar du. Baina gu, bueno, sozialistok gure aldetik akordioaren eta lan baldintzen hobekutzaren aldetik lan egingo dugu. Bai, eta gainera horrela aldundiak eskua garbitzen ditu sortzen diren arazo guztien ezberdinetan, esaten du hori enpresa pribatuetako aferak direla, noski enpresa pribatuetako aferak dira privatizatu egin duzulako zerbitzu hori, eta beraz, klaro, garbitu dituzu eskuak, eta gero hor daude langile batzuk zaintzen gaituztenak, zainduak ez direnak, eta gure lehenengo esamoldetako bat gai honen inguruan da zaindu behar ditugula zaintzen gaituztenak, eta hori guretzat funtsezkoa da eta soilik bermatu daiteke publifikaziorako bidea hartzen badugu. Eta beste kasu batzuak muturreko privatizazioa da, zaintza beharrei nolaiteko txeke batekin erantzuten zaionean, hau da familiari laguntza bat ematen zaio, arazo hori etxean konpondu alizateko. Eta pentsatzen dugu hori muturreko privatizazioa dela, eta aldundiak eta instituzioek ezin dutela ies egin, propio eta beraiena izan beharko luken ardura batetatik. Ezin dugu nahi da, nik ez da pentsatzen dut zerbitzu hau eta beste baten errua da. Ez, zure errua da, zure erantzukizuna da. Zuk eman behar diozu erantzunak edo konponbide arrazoni. Eta, eguratzen dugu azkenian egoitzen langileak borrokan eta greban egotea. Zahar egoitzetaz ari garela, Arabako zahar egoitza pribatuetan zein etxebizitza komunitarioetan bi greba egun deitu dituzte ELA eta ARAB sindikatuek. Izan ere, lau urte baino gehiago daramatzate sektore honetarako hitzarmen bat eskatzen. ¡Residencia!
Elak eta labek, sektore feminizatu honetako langileak eskertzeko eta baloratzeko premia aldarrikatzen dugu beste behin. Funtsezko sektorea da, non emakume horiek adinekoen bizitzari eusten lan egiten duten. Behingoz, zaintza sektore honen lan egiteko baldintzak behar bezala arautzea eskatzen dugu. Egoitza pribatuen eta hirugarren adinekoen etxe bizitza komunitarion sektoreko langileek betetzen duten funtsezko funtzioa duintzeko. Eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako osasun sistema publikoko langileek protesta egingo dute. Greba izango dute bihar eta etzi Osakidetzaren desegitea salatzeko eta langileentzako baldintza duinak aldarrikatzeko. Osakidetzako langileek greba egingo dute ostegunean eta ostiralean, ELA, LAB, SATSE, Komisión Obreras, UGT eta SEME sindikatuek deituta. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako osasun sistema publikoko beharginek protesta egingo dute beraz, Osakidetzaren desegitea salatzeko eta langileentzako baldintza duinak aldarrikatzeko. Izan ere, sindikatuek ohartarazi dutenez, osasun sistema publikoaren arazoak egiturazkoak dira. Eta horregatik, konponbideak exigituko dizkiote Jaurlaritzari lanuztetan. Bien bitartean, Gotzone Sagardui osasun sailburuak adierazi duenez, ez dago grebarako arrazoirik. Ba, sindikatuek haien estrategian greba deitu dute pasan urtean egin izan zuten bezala, ez da? Baina gure asmoa litzateke greba horrek eraginik eta gutxiena izatea. Sindikatuek baina esandako horiek ukatzen dituzte eta lehen arretan inbertsio handiagoa eskatzen dute. Horrez gain, langileen tratutzar sistematikoare behin baino gehiagotan zaratu dute. Osasun publikoan egoera gero eta prekariagoa dela diote, eta horrek arreta prekarizatzea ondorio gisa duela. Era berean, behin-behinekotasuna arazo bihurtu da Osakidetzan. Azken hilabetetan, Sagarduik berak aitortu du langileak falta direla batez ere medikuak, baina sindikatuek osasun sailaren planifikazio faltari egotze diote hori. Egoera horrela, maiatzaren 18an eta 19an greba izango dute Osakidetzako langileek. Bestetik, Gasteizko Mercedes enpresak urtebete atzeratu du furgoneta elektrikoaren fabrikazioa. Alemaniako multinazionalak bere estrategia komertziala eguneratu du, eta 2026-tik aurrera ez duela errekuntza eredu berririk abiaraziko baiestatu du. 2026-tik aurrera merkaturatuko diren modelo berri guztiak erabat elektrifikatuko dira, plataforma berean. Eta Gasteizko Hegoalde Gizarte Etxeak bere 25. urteurrena ospatuko du maiatzaren 15-tik 20-ra. Urteurrena ospatzeko jarduera programa oso bat prestatu du auzoko hainbat gunetan. Urteurren jaialdia udaberriaren jaiarekin amaituko da. Izan ere, izaera solidarioko zenbait kontzertu eta jarduera antolatu dira. Besteak beste gaur arratsaldeko 7etan Kainakaik kontzertua eskainiko du Royal Cloud taldearekin batera.
eta bihar maiatzaren 18an umore azokaren 23. edizioari itxiko da Leioara. Herriko kaleak artez, kolorez eta dantzaz josiko dira bihartik hasita igandera bitarte. 43 konpainiaren 90 emanaldi eskainiko dituzte udalerriko 17 espaziotan. Eta eguneko elkarrizketari tartea zabalduko diogu orain. Gaurkoan, Itziar Murarekin egin dugu itzordua, EH Bilduren Zarauzko alkategaiarekin. Erdiak pasata direla iritsi zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea eta horretarako hemen da gurekin Itziar Murua Euskal Herria Bilduren Zarauzeko alkategaia ondo etorri. Gurera. Eta tira ez, hauteskunde hauetan Zarauzko makilaren bila zoaz, bigarren aldia bada, hau nola aurkitzen zara ez, maiatzen 28ra begira, sentsazio dituzu? Bueno, ilusio eta lanerako gogo berdinarekin. Eta gainera guain, ba, laburte hauetako esperientzia honekin, ez? Eta, bueno, ba, lanerako gogua, ba, daukat baidare bildurra, ez dizute ukatuko hori, ba, bueno, ba, erronka hundia dalako Zarauz bezalako herri bateko alkate izatia, eta horrek emateko bildurra, baina indarra baita ere, eta, bueno, batez ere esango nuke ilusioa eta lanerako gogua, bai. Orain laburte ez, aipatu duzunez estreinako ze animatu zinen ez, alako, bueno, alako erronkari heltzera. Oposizioan izan zarete azken laburte hauetan ez, hor behintzat izan zara nola bizi izan dituzu ez, oposizioko urte hauek. Bueno, ba, aurreneko laburte eta aurreneko hasieran behintzat nahiko galduta, nara berria zan niretzako, baina, bueno, esan dezaket laburte hauetan asko ikasi detela, asko ikasi det udalearen funtzionamentuaz, herria zere bai, politika zere bai, eta bueno, ba, aberasgarria esango nuke izan diala laburte hauek ez. Ezagutu ditut baita ere politikaz eta udaletxeko funtzionamentuaz gustatze zaizkidan gauzak, egia zan, irutze zait udaletxeko funtzionamentua oso zurruna dela. Alderdien arteko harremanak oso gainekuak eta izan beharko lukela elkarlana handiago izan beharko lukela hori dudarik ez dut egiten. Eta bestetikan, ba, zer esanik ez, herria eta udalaren arteko distantzia handiegia ikusi detela, ez? Orduan, ba, aldatuko nituzken gauzak ikusi ditut oposiziotik. Gero badu bere alde oso ona ere, ez? Ba, udala azken finean da herritaren gandik hurbilen dagoen erakundea eta aukera ematen du, ba, beraien ongizatian eta eragiteko, orduan ba, hori sentsazio ona da baita ere ez, ba, kalera erten eta norbaitek esaten badizu, ba, bueno, ontan lagundu dezakezu eta aukera balin badakazu, ba, sentsazio onak ere ematen ditu, beraz, gazi gozu da danetik pixka. Hai, ez torre, aipatzen duzun horretan bada erronka ez, zurruntasun noin nola apaldu herritarren gana hurbiltzeko eta justu ez, azken bi legegintzaldietan izan da EAJ Zarauzeko gobernuan ez,
tira, ez, apur bat aurrera begira ere, ez, egiteko dauden horietan fokua jarrita nolako zarautz utzi dute jeltzalek? Bueno, orain dela lau urte udaletik kanpo neonian daukan sentsazio antzekoarekin nago orain barrutik ezagututa gero ere, eta esango nuke udalak eta herriak ere aire berri bat behar dula, ez? Aire berri bat esatetenean, bi zentzutan esango nuke batez ere, alde batetikan udalaren lehentasunak berrikusi beharko litzatekeela, norentzat eta zein helbururekin gobernatzen den hori berrikusi beharko litzateke. Eta bestetikan politika ulertzeko eta egiteko moduak ere findu egin behar diala uste dut, herritaren gandikan hurbiltasun gehiagorekin eta batez ere empatia gehiagorekin egin beharko litzatekeela. Gero herriari berari erreparatuz, herri ederra daukagu eta arro gaude horretaz, baina eta herri bat zaila egiten dana bertan bizi proiektu bat gauzatzia edo sortzia. Gaur egun ia amets bat da, bertako gazte eta ezain gaztentzat ere etxe bizitza bat zarautzen lortzea alde batetik. Ikusten dugu baita ere bertako izaera propioa edo izaera propioa personalidadia galtzen ari den herri badala. Eta, bueno, ezin dugu ukatu gauzak egiten ari direla, ez dago, zarautzea joan besterik ez dago, ez ikuste duzu obraz gainezka, lepo dago, herri guztia, baina irutze zaigu egiten ari diren obra horiek, ez dutela erantzuten gaur egungo erronkei, ez, gizarte aldatzen ari da, eta zarauzko EAJ irutze zaigu aidala, lengo arazoei erantzuten, erantzun lengoak ematen, oraingoa izan beharrean, ez? Bai, ez da, ipatzen duzun hauek kontuan hartuta, ez? Nolako beharrak ditu zarautzek, ez? Behintzat, premiazko beharra zeintzuk dira? Bai, bueno, lehen esan duten bezala, lehen da bizi herritarren gandik hurbilago eta behaien nahiekin konektatuago dagoen gobernu bat behar dela iruditzaigu, hori behar bat da zarautzek daukana, formei behirakoa da batez ere, ez? Gero arlo ezberdinetan daude behar asko dudarik, ez? Eta bueno, indarra edo azpimarratzekotan, azpimarratuko nuke, adibidez, etxe bizitzaren anola ez. Kultura arloan ere zarautzeko betzeko asko dauka, eta hor baditugu proposamenak. Ingurumenean ere bai, mugikortasunean ere bai, lau horiek azpimarratuko nituzke bai. Bai, ez da, apur bat zarautzek bizi izan duen, ez, bizitza politiko horri begira ez, aipatu behar da ere nola, bueno, ez, aldaketa asko izan dira zarautzen, ez, historikoki, eta egia da 2011an bildu iritsi zela gobernura, gero aipatu ez nola urrengo bi legintzaldietan EAJ bertan izan den, nolako irakaspenak, ez, utzi dituzte ez, halako aldaketek. Bueno, guk orain dela 8 urteko esperientzia hori badaukagu eta orain gaude etorkizunari begira. Iruditzen zaigu 2023ko erronkei erantzuteko talde oso indartsua daukagula eta horretarako lanerako prest dagoena bai. Talentxiago ere, zaipatu ditugu, bueno, zarautzek dituen erronka nagusiak, hala ere ez, horiek martxan jartzera bidean edo zer nolako politikak edo zein eredu ez, erdigunean jarrita heldu gura diozue. Bueno, erdigunean jarri behar dana da, herritarra hori dudarik ez, eta balen aipatu dudan bezala, herria eta herritarrekin konektatuagoko eredu bat da, gobernantza eredu diferente bat, komunitarioa, kooperatiboa da, gu proposatzera gatozena. Bai ez, gainera lehen xeago, apur bat erronka horien ez, titularrak edo mandizki guzu, ziurrenik ez da uneko programa baukazue eskutan ez, aurrera begira jarrita, hori herritarrei zabaltzen ibiliko zarete, orain ardatz hori esek errepikatzen dira bertan ere. Hori da, azken finean zarauztaren beharretaz galdetu diazu, gure ardatzak zarauztaren behar horiei lotuta joan behar dute ezinbestean, tala daude. Orduan, gure proposamen indartsuenetako batzuk dira etxe bizitzaren inguruan, beste bat kultura inguruan ere bai, ingurumenaren inguruan, mugikortasunaren inguruan, esan lehen lau horiek aipatu ditut, dira beste arlo batzuk ere proposamena dituztenak noski ez, baina bueno, gero aurrera sakonduko ditugunak nahi badezu. Bai, ez, horietan sartuta justu ez, esaterako ez dakit mugikortasunari helduta hor baukazue gaztazkaren bat edo beste ez, agian bidegorriekin badena proposamena jarri duzu ez, zer da gertatu dena ez, bueno, herritarren bizikleta bidezko mugikortasun horrekin. Bai, bueno, ba, ikuste duguna da, bidegorri eta bizikleta sarea zarautzen atzerakako joera bat edukidula azken urte hauetan, azken 8 urte hauetan, eta iruditzen zaigu oso garrantzitsua dela horrei aurre egitea, ez?
Gero gertatu da baita ere trenbidearen bikoizketaren ondorioz lan oso luze batzuk egon direla, oraindik martxan daudela eta horren ondorioz Zarauzko ardatz oso garrantzitsua zen bidegorri bat itxi egin dela, itxita dago oraindik eta salatu izan deguna da horri ez zaiola konponbiderik eman, ez da hilabete bateko obra bat, hilabete askotako obra izaten ari da, eta horregatik ba, pentsatzen dugu eman bertzitzaiola beste irtenbide bat, izan balitz kotxea entzako bidea itxitzezun obra bat seguru aurkituko lioketela, ez? Baina, bueno, gu orokorrean gaude kezkatuta bide gorri eta bizikleta bideen saren atzerako joera honekin, Zarautzen irutze zaigu eredugarri izan beharko lukela bizikletantzako azpiegituretan, ze Zarautzen ohitura handia dago, oso errotuta dago bizikleta erabiltzea, baita ere fisikoki asko laguntzen du horretarako, ez, baina ohitura handia dago eta horregatik irutze zaigu ba garrantzitsua dela bizikletan ibiltzeko eroso eta seguru izan behar duen herri badala, ez, eta horregatik gure proposamena. Bai, ez, baina zautorra dugu justu daudelea nahiko luzea eta zabala, ez, aritzeko, beraz horrek badu importantzia eta justu, ez, obrak, trenbidea, ez, aipatu zula horrere, badugu justu, ez, trenbidea lurperatzearen aldeko plataforma bat, ez, hainbat eskari eginez udalerrian horri, nola heltzen duzu, zein da horre sortatu den arazoa udalerrian? Bueno, aspalditik daukagun erronka bat edo amets bat da Zarautzek bitan banatzen duen trenbide hori lurperatzearena, ez? Eta orduan, bueno, ba, azkeneko urte honetan, bueno, azken urte hauetan legegintzaldi honetan plataforma bat sortu da, trenbidearen bikoizketaren ondorioz, ba, mugimendu bat sortu dianean, ba, plataforma bat sortu zen lurperatzearen aldeko plataforma izena duena, ez? Iritsi gera Zarauzko alderdi ezberdinak eta plataformakoak ba, akordio batetara, nun esaten dugun, ba, lanketa horretan hasiko gerala serio, gu 2015an EH Bildu lan egin zuen horretan, 8 urtean geldirik egon den lan bada, eta guk benetan sinisten dugu, ba, Zarautz bitan banatzen duen trenbide hori, eta hainbat jenderi arazoak sortzen dizkion trenbide horri irtenbidea lurperatzea dela, eta horregatik, ba, bueno, dator zen lau urte hauetan, ba, proposatzen duguna da, berriro gaiari heldu, eta dagokion erakundeekin lanean aritzea hori lortu arte bai. Bai, ez baina honek badu zer ikusi handiare ziri ereduarekin berarekin, ez, eta justu Zarautzera begira bai, bueno, ez, eta zuko obrak eta obrak aipatu dituzula justu hor etxe bizitzekin, eta etxe bizitzaren boom horiek, ez, oso ondo pairatu izan dituzue bertan, justu, ez, azken hilabete otan ez zan etxe bizitza legea dela, ez dakit zer dela, badago, ez, etxe bizitzaren gainean, foku handia, konta iguzu itziar Zarautzen zer den bizi duzuena, ez, etxe bizitzaren aferekin, eta zeirten bide proposatu daitezke edo zein bide jorratu daitezkeen? Bai, bueno, etxe bizitza oinarrizko eskubide badan arren Zarautzen desde luego ez da eskubide hori bermatzen inolaz ere, ez? Irutze zaigu konponbidea ez dela bakarrik etxe berriak, etxe bizitza berriak eraikitzarekin etorriko eta horregatik proposatzen dugu plan oso bat horren inguruan, ez? Etxe bizitzak eraiki dira azken urteotan Zarautzen, hori begi bistan dago, baina oraindik ere herritar askorentzat ezinezkoa da etxe bizitza bat ez erosteko eta ez alokairuan lortzea, ez? Ez da babestuak tokatzen bazaizkizu ere, ez? Presioak oso altuak dira. Orduan gertatzen ari dena da, baso egin diran zozketetan ere jendeak atzera bota behar izatea behin baino gehiotan, ez da euskalako baldintzak horrei aurre egiteko, ez? Imaginatu zaitea etxe bizitza librean. Horregatik guk etxe bizitzak eraikitzeaz gain, ba, horiek nolakoak izan behar duten, hor jartzen dugu fokua, irutze zaigu alokairuzko etxe bizitzari eman behar zaiola garrantzia, horretaz gain baita ere etxe bizitza behatoki bat proposatzen dugu sortzea, non pixka bat etxe bizitza politikak dinamizatuko lituzkeen eta marraztuko luken, nola izan beharko luken orokorrean, eta gero zuk aipatu duzun, orain dela gutxi onartu den etxe bizitzaren legea daukagu baita ere, ba, garbi ikusten dugu eremu saturatu izendatu beharko genukela Zarautz, egingo dugula, eta horrek eskuratu jarriko dizugula tresna batzuk pauso gehiago eta lan gehiago egiteko sentido horretan. Baina hau ere bat hor lotuta turismoarekin ez Donostiaren alboan dugu Zarautz gainera, ez, hondartza eder batekin, eta, bueno, ez, badak eguzer nolako jende jarioa izaten den bertan, zelan erreparatzen diozue turismoari? Bueno, etxe bizitzaren gaia lotura dauka, ez, hori, eta ez da erresan oski horrek eragina handia daukalako,
Asteko etxe bizitza turistikoen eta apartamentu turistikoen baimenak etengo ditugu eta horiek arautzeko, ez? Eta beldurgarria da azken bolaran zenbat apartamentu turistiko irekitzen ari diren zarautzen, ez? Beldurra ematen du gertatzen ari denak horregatikan momentu zeten egingo genuke eta bueno, arautu, ikusi, aber nola egin daiteken. Eta turismo orokorrean ba sektore garrantzitsuenetako bada zarautzen eta gainera hemendikan azten ari dan sektore bat da, ez? Beraz, guk ikuste dugu zarautzen turismo jasangarri bat sustatzea dela ezinbestekoa, nahi balin badeu bai turistentzat egokia atsegina izatia, baina baita ere zarauztarrentzat bizigarria izatia, ez? Izaten jarraitzia. Horregatik eran, ba, bisitariak zaintzeaz gain, ba, herritarrak ere zaintzen dituen turismo bat bultzatu behar dugula ustez, oreka bat bilatu behar dela, ez? Batzuren eta bestearen asebetetzean, eta zarauztarrak itoko ez dituen turismo bat landu behar dugula, gure iritziz, kantitatea baino kalitateari begiratzen dion turismo bat izan behar duela. Eta tira, ez, horretaz aparte Amalur parkean ere baukazue fokua jarrita, ez? Hauxe ere bizi berritzeko asmoaz, konta iguzu gehiago. Bai, bueno, legegintzaldi honetan erositu Zarauzko udalak Santa Clarako komentua. Santa Clara komentua Zarautzen erdigunean kokatuta dago, oso ondo kokatuta, eta orduan ba erosketa horrek irekitze dizkigu aukerak eraikinarekin berarekin ere bai, kulturarako aurre ikusten den eraikina da, baina baita ere inguruan lur sail handi badauka, garai batean mojen baratzak ziana eta horrek ere aukera handiak irekitze ditu dizkigu, ez? Dana dakigu eta azken bolaran ba aldaketa klimatikoarekin eta gero eta gehiago entzuten ari gara nola ze garrantzitsua dan berdeguneak edukitzea hiriguneetan eta Zarauz da herri bat ba azkeneko urtean desentetan ba natura erdigunean asko galdu duena garai batean, erreka, baratzak eta natura basatia bazegoen herrian bertan, baina gaur egun ba Zarauzko ehuneko handi bat ja urbanizatua dago, daukagu natura ederra inguruan, itsasoa daukagulako eta mendiak ere bai, baina herrian bertan oso gutxi dago. Horregatik guk aukera handi bat bezala ikusten dugu, ez? Zarauzko birika bat izango litzateken berdegune zabal, bigun, zuhaitz handiez hornitutakoa eta zarauztarrei ba bertatik bertara naturaz gozatzeko aukera emango liokeen parke bat izateko. Eta hor tarteka Santa Clara bera aipatu duzu, ez? Hemen kultur arlora begirako proiektua proposatu duzu, ez? Zer du faltan, ez? Zarautzek kulturaren arlotik. Bueno, gauza asko falta ditu Zarautzek, garri-garria da, baina Zarautze azken boladan geixiago mugitu da, baina dan herria izateko, ba, kultur baliabidetan neko justu dagoen herri bada, ez? Eta pertsonak eta euren ongizatean kulturak daukan eragina ukaezina dela badakigu, eta horregatikan hor eragin behar degula iritzegu, eta ba Santa Clarako eraikin hori ba kulturaz gozatzeaz gain emanaldiak emateaz gain ba kultura dinamizatuko duen, sustatuko duen, sorkuntzarako izango den gune espazio bizi bat eta estimulagarri bat nahiko genuke izatia Santa Clara. Aurre ikusten dugu gune desberdinak izango ditula eta erabilerak ere desberdinak, ba, ikusten dugu emanaldiak egiteko tokiak izango ditzakela, aukerak emate ditu kanpoan oholtza egiteko, eliza badauka, emanaldiak egiteko aukera daukana, baita ere ikulu bat irutzen zaiguna hor bizkat kafe antzoki moduko espazio bat jartzeko egokia dana, erakustoki antzako tokia ere egongo litzateke, eta gero garrantzia handia ematen dugu guk arte biziak izena eman diogun espazio batzuk, ba, batez ere Zarauzko sortzaileek ez daukatelako sormenerako eta lanerako gunerik momentu honetan, eta hori izango litzateke guretzako ezinbesteko horretikan izen bezala erabiltzen dugu momentu honetan Santa Clara Kultur Faktoria, ez, ba, irutze egula sortzeko loke bat izan berko lukelako. Eta bueno, hala ere, ba, udalian bagina, gobernuan bagina, prozesu parte hartzaile bat jarriko genuke, ez? Gure proposamen hau findu eta gehiago definitzeko. Beraz, parte hartza oinarrian jarrita aipatzen dituzun, ez? Utsune horiei erantzuteko badaude aukerak, ez? Eta ero justu, tira, azken urteetan bereziki eta pandemiatik ona ere, osasunarekin, zaintzarekin lotuta, ez? Herritarrak badaude berariaz kezkatuta, eta tira, ez hor bai badago aukera behintzat, ez? Udalerrietatik zaintzara begira esaterako, ez? Lan ezberdinak martxan jartzeko, ez? Nola erreperatzen duzue horri?
Bueno, gustatuko litzaiduke zaintzen duen herri bat izatea zara urnoski, ez? Herri bat izateaz gain komunitate bat osatzen duen herri bat izatea. Eta bueno, horretarako irutze zaigu ezinbestekoa dela diagnostiko bat egitea, zaintza duinduko duena eta zaintzari erreparatuko dion diagnostiko bat egiteko dago zarautzen oraindik an. Beraz proposatzen dugu hori egitea lehendabizi eta ondoren ba bueno, plangintza bat egingo genuke horri begira. Gauza zehatzago batea sartuta, Kortazar da eremu bat hirugarren adineko zerbitzu bat jartzeko aurreikusita dagoena diputazioarekin, ba Kortazarreko zentro horretarako ba komunitatearekin lotura handia edukiko lukeen eta zaintza komunitarioa ereduari begirako proposamen bat lantzeko asmoa daukagu. Eta horretaz, aparte ez dituzuen beste hainbeste proiektu horiekin, ez, bukatze aldera, kulturrezparkatu kirole, arloarekin lotuta ere, ez, eman dizkiozue buelta batzu zerren behar dena, euskararen arlotik ere, horrez, gizarte arloak barnebiltzen dituen gai horietatik, ez, zer azpimarratzeko. Bai, gai horiek ere oso garrantzitsua dian, noski. Bueno, bas, adibidez kirolean, bas, Zarautz oso herri kirolzalia da, kirola asko egiten den herri bada, eta kirol jarduera ezberdinak egiten dira, ez? Batzuk dira jende gehiok egiten dituen eta beste batzuk gutxiago. Garrantzia handia eman nahi diogu anistasun horri, guk, ez? Gehien praktikatzen diren kirola erantzuteaz gain, ba, baita ere gutxiago praktikatzen diren horiek ere aukerak irekitzearena. Guztiak behar dituzte azpiegiturak, eta nahiko justu dago Zarautz alde horretatik, hor proposatzen dugu hegoalde da garatu gabeko espazio bada hor eroski handia dagoen atzealde horretan dagoena hor beste kirol gune bat irekitzea adibidez ba padeleko pistak askotan Zarautzen ez dago eta herritarrek eskatzen dituen padel pista horiek jartzeko ez adibide bat da. Eta euskarari dagokionez ba herri euskalduna da Zarautz askotan entzute dugu hori baina gu euskararen bilakaraekin alare kezkatuta gaude. Eta irutze egu, ba, orain egiten dena baino gehiago egin behar dela sentido horretan, ez? Ez dakit, euskalduntzaren erronka askotan hezkuntzari egotzi zaion gauza bat izan da, eta irutze zaigu herriak beak ere erronka horri heldu behar diola seriotasunez. Eskoletan egin izan den bezala hizkuntz proiektu bat garatu daitekeela herrietan, ez? Eta proiektu horrekin apustu bat egin, ilusio bat sortu eta azken finean euskararen herri ezitzaile bat sortzeko asmoa daukagu bai. Tira, ez, aipatu ditugu batzuk esan duzu, ez, hasiera nola beste hainbeste proposamen ere baitu zuen orain, ez, badira egunak kanpaina, ez, bada alako proiektuak jendeari azaltzekoak eta tira, ez, alde batetik eta bestetik biltzekoa herritarrekin batu, nola izara bizitzen, ez, bueno, aste hau eta naturari begira ere. Ba, bueno, nik ilusio handia sumatzen du dagoela inguruan eta horren noski banei ere ilusioa transmititzen dit, ez? Zerbaiten seinale dela irute zait, gure nahi irute zait gure etxekolanak ondo eginda iritsi gehala hauteskunde kanpaina honetara. Ikusi ditugula Zarautzaren beharrak zeintzuk dian, identifikatu ditugula zeintzuk dian utxuneak eta zeintzuk dian beharrak, programa ambiziotsu bat prestatu dugu, taldea zoragarria da, juntatu gehan taldea, eta irute zait ba horrek emaitza onak emango ditula ezinbestean, berez ilusioarekin. Bai, ez baina justu egia da ez kanpainaren bueltan hori iragarria zen, ez baina nolabait bai lokaztutako kanpaina baten murgildu garela, ez, ustekabean ala ez, eta justu ez, Gipuzkoan ba aukera ezberdinak badira mai gainean, ez, Zarautz kasu edo eta Aldundia bera, nola erreparatzen diozue horri ez, nola izarete bizitzen, ba bueno, alako, ez dakit ez, mamuen aldi hau? Ja, bueno, ba, ez dakit, beste alderdi batzuk iraganari begira balin badaude, ba, beraiek ikusuko dute zergatik handan, ez, gure kasua mintzat, 2013-an kokatuta gaude eta etorkizunari begira, irutze egu badaukagu programa bat, atzera begira balin badu da izango da, agian beraiek ez daukatelako, atxe bildu badauka, beraz, gu aurrea begira eta ilusioarekin gaude. Bai, ez, horrekin lotutagian ere badago nola, ez, ikusi duguzuen sareetan, ba, esaterako PSE eta EAJ, ez, Zarautzen bueltako ez tabaidara batu ez izateak, zer usten du horrek agerian? Bueno, nik ez dakit arrazoia zehazki zein dan, baina, desde logo, irute zait, ez dula oso ondo hitz egiten Zarautzko bi alderdiek herritarren aurrean main guru batean ez da bedatzeko prest ez egotiak, ez? PSE esan dezu, baina Elkarrekin Podemos Ekuberdea, bai, Podemos Ekuberdeak izena.
ekoberdeak dira ezezkoa esan dutenak, ez? Ba, harrituta batez ere hoietako bat EAJ alkatetzan dagoen alderdia danean, barrigarria irutze zaitz, ez dakit beldurra daukaten edo zer dan gertatzen dena herritarren aurrean eztabaidatzeko gai ez balin badia, ba desde luego gure eredua ez da. Guk irutze zaigu herritarrekin eta herritarrentzat gobernatu behar dela eta orduan ba aurreneko pausua herritarren aurrean gure proposamenak azaltzia, gure proposamenak eztabaidatzia gainentzeko alderdiekin, ba ezinbesteko irutze zaigu, baina bueno, kasu honetan ez da posible izan, zeren elkarrekin Podemoseko berdeak, nazuiten ez beti zena, Podemoseko berdeak eta EAJak ezezkoa eman dute, eta ondorioz azkenian bertan bera galditu da, baina ez da hori bakarrikan, ze gero elkarrizketa digitalak ere hitzak proposatu dizkigu, eta ni bakarrikan esan dut baiezkoa, elkarrizketa digital hauetan herritarrek galderak helarazteko aukera daukate, gero hautagaiek erantzuteko modu digitalean, uste dut egun batean bertaratuta, eta beste hiru alderdiek ezezkoa esan dute, beraz herritarrek galdetzeko edo herritarrekin interaktuatzeko duten aukera horiei ezetzeten ari dira. Gero kuriosoa da, baina bueno, badago aukera bat baiezkoa esan dutena eta laurok elkartuko garena, eta da bihar Kadena Serren gaztelerazko kateari hirurek baietz esan diote, beraz ni ere joango naiz eta laurak han elkartuko gara, baina momentu bakarra izango da hori gertatuko dena, bestetan ezetz esan duelako bai. Ez aipatu dituzunak bai uste ditu agerian, ez talako gertakariak, eta tira ez zenola ere ez honek ere aipatu duzunak ere mai gainean uzten du nola Gipuzkoan aldaketa handiak, ez gerta daitezkela zelako ekarpena egin diezaioke Zarautzek horri. Bueno, hasteko esan behar da sekulako hautagaia daukagula Gipuzkoan, Maialen Iriarte, esan behar da niretzako izan dela erreferente bat politika iteko moduan. Eta, bueno, uste dut Gipuzkoar askoak ulertuko dutela hori, eta Zarautzen, ba, bueno, gure ekarpena egiten ari garela eta egingo dugula, eta Gipuzkoarrek ulertuko dutela, Zarauztarrek ulertuko dutela, eta Gipuzkoan lagunduko duela, ba, Maialenen egiteko moduak, eta niretzat referente izan dian horiek, martxan jartzeko aukerak, ba, irekiko dizkigutela, bintzat, esperantza hori dakau, edo itxaropen hori dakau. Beraz, aukera historiko baten aurrean ere ez aurkitzen gara. Bueno, historikoa ez dakitu balori asko esatia da, ez nik uste dut urrengo hamarkadetan ere EH Bilduk daukan gorakao joera horretan jarraituko duela, eta beste hauteskunde batzutan ere Gipuzkoan gobernatzeko aukerak izango ditugula, baina bueno, bai, ikusten dena da, oraingo honetan mintzat aukerak baditugula eta bueno, baliatuko ditugula uste dut. Osondo bada zorte hon ibilbide, ez? Ireki daiteken ibilbide berri honetan mil esker gurekin izatearren ziar. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukarara, besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus ateran dobela eskuragarri. Gero atendu izan.